Ostiralean hasi ziren Tolosako zezen plaza zahar berritze lanak. Bost fasetan banatuko dira eta milioi bat, 181.000, 407 € aurrekontua dute horretarako. 2020 urterako, lan guztiak amaituta egotea aurreikusten dute. Lanen amaieran, zezen plazako gehieneko edukiera 3.316 pertsonakoa izango da. Bigarren fasean, palkoen egitura sendotuko dute, 187.000 € aurrekontuarekin. Hirugarren eta laugarren faseetan berriz, armaiak oso osori berrituko dituzte, 846.000 € kopuruarekin. Bueno, egia esan, gai hau ez da oraingoa, urte batzuk badamaki Tolosako udalak arduratuta gai honekin. Arazoa dago segurtasun eta evakuazio neurriak gaur egunean onartuta dagoen araudiaren arabera ez dituela betetzen. Araudi hauek Eusko Jaularitzako joko eta ikuskizun zuzendaritzak onartzen ditu, beraz beraiekin harremanetan jarri ginean eta adostu genuen mailakatuta Tolosako zezen plazak beharko luken eraldaketa hori bikontu horiek bermatzeko urte zerte nola egin, ez? Bost fasetan banatu duzue obra, lehenengo fasea hasi berri duzue, ze aldaketa egingo dira honetan? Lehenengo fase honetan aurrikusita dago hiru sarrera berri egitea zezen plazan. Egia esan, zailtasun handienak daude batetikan irteeratan, zer gauza gertatuko balitz jendeak irteera egoki bat izan dezan, ez? Eta baita ere armailetan. Bi gai hoiei dagokie bost urtetako plangintza horrek eta lehenengo fase honetan hiru irteera berri izango ditu zezen plazak. Eta adibidez, karnabaletan oso ezaguna izaten da zezen plaza, irekitzeko aukera izango daia ordurako? Ba, zalantzarik gabe, obra proiektatu zanean edo mai gainean jarri zanen obra horren beharra baldintza nagusietako bat zen zezen plaza inauterietan irikita egon behar zuela, ez?